Ni Iratiarkotxa naiz, Gasteizko turismo bulegoan lan egiten dut, eta bertan besteak beste lehiakortasun proiektuetan aritzen naiz lanean. Ni Ibon Goiten naiz, eta Durangaldean kokatzen da Urkiola Landa Garapenerako Alkartean turismoko produktu eta lehiakortasun teknikari naiz. Ni Aloina Garmendia Sinalde naiz, Tolosaldea garatzen lan egiten dut, turismo sailean baita produktu eta lehiakortasun teknikari bezala. Eta Tolosaldea garatzeneko helburu pixkat da, ongizatea sustatzea, Tolosaldea osatzen duten 28 herri horietan turismo sailetik bereziki produktu turistikoak diseinatzen eta sarean lan egiten bisitari horrentzako kalitateko zerbitzu batzuk eskaintzeko, baina garapen agentzia beak lantzen ditu garapen ekonomikoa ikuspuntu zabalago batetik, enplegua, jasangarritasuna, integrazioa, beste lan ildo batzuk ere baditugu, epe motz edo luzeagoan lan egitekoak dianak. Gure kasuen Aloinak esan dauen moduen, helburu oso antzekoak eta lan arlo oso antzekoa dekoguz, eta gure helburu nagusia da garapen ekonomikoa era jasangarrien sustatzie eskualdien bizitarien fluxuek eta hauek sortzen dabiezan onurak lurralde osora zabalduz. Nire kasuan Gasteizko turismo bulegoan murgilduta nago, eta bertan gure sedea da hiriak eskaintzen dituen aukera ezberdinak zabaltzea eta datzea bizitarien artean, eta bereziki daukagun bereizgarria hiri berdearen kultura zabaltzea. Eta norabide horretan, Kongresu eta Turismo Sailetik lanean aritzen gara elkarlanean, ideia ezberdina garatu eta bertako enpresekin martxan jartzen ditugu. Izan ere, turismo eragile guztien artean jomuga bat eraikitza oso aberasgarria da, eskaintza hori geroz eta aberatsa eta osotasunean lortzeko, eta horrez gain promozio lanak ere egiten ditugu jomugara heldu aurretik. Bai azoketan eta baita komunikazio bide ezberdinen bitartez. Eta azken finean, gure egunerokotasuna da mugarik gabeko turismo irisgarri eta jasangarri bat lortzea, hiriko ohitura, gastronomia, kultura eta paisaiak zabalduz eta bisitari orok disfrutatu ditzan. Eta alde horretan ere egiten duguna da lehiakortasun proiektu ezberdinetan parte hartu, eta bat da gaur hitz egiten ari ganera, kode etikoa, eta bertan dauden printzipio ezberdinak lantzen ditugu. Adibidez, lehiakortasun proiektuan gaur egun gizartea eraldaketa prozesu handi batean dago, aldaketa ugari dagoz, eta enpresak horiei moldatu beharrean aurkitzen dira. Horretarako parte hartzen dute formakuntza askotan, alde batetik beraien promozio lan berriak ikasteko, eguneroko kudeaketako programetan aldaketa berriak egiteko, eta teknologia berriei ere lotzeko euren establizimenduetan aurrera egiteko. Eta hori zertarako, printzipioalki beraien bezeroi arreta geroz eta hobeago bat eskaintzeko, gaur egungo gizarte lehiakorrean aritzeko eta espezializazioa sendotzeko ere. Bada hor beste puntu bat ere lantzen dana, garrantzitsua ere badana, gaur egun, langileen kudeaketa hortan, kode etikoak badauka hor lanketa bat egiteko printzipio bat, eta egia da gaur egun bizikalitate on bat lortu nahi dela turismoko enpresetan ere, programanek ere ematen die pixkat argazki bat atera, langileen egoera zein den, edo ni neroni enpresa asko gure kasuan landa eskualde bat izan da, unipersonalak dira, orduan, ikusi egoeretan gauden, ze hobekuntza egin ditazkeun, ez dakit nola egin dezakeun kudeaketa hortan, da hor nik uste bai eman diegula enfoke berri bat, bizikalitate horren bidean, langileak ere lehenengo plano hortan jartzeko, Gure eskualdien entitatiek, turismo entitatiek garrantzi handien mote hotzie bai turistei zein herritarrak ondo zaintzi, Azken baten oso garrantzizkoa die, turistak bertora etortie eta bertoko helmugaz disfrutatzi, Orduan, enpresa honek eurekaz
dausen einien ikusten dabe oinarri diela, ez? Eureri harrera on bat emoteko. Alde batetik, kodetikoak dituen 8 printzipioak garapen iraunkorreko helburuekin erlazioa daukate. Orduan, kodetikoko printzipio bakoitzak Agenda 2030ko helburu bati erantzuten dio, edo bati baino gehiagori, eta gu kodetikoan lanean gauden bitartean, hori barneratzen dugun bitartean eta garatzen dugun heinean, Agenda 2030ko helburuetan gure ondar koskorra uzten ari gara ere. Bestetik gure entidadiek, publikoa zein pribatuek, basketurrek gure esku jartzen duzkun proiektuetan parte hartzen dabie, hala nola Basque Route, Euskadi Gastronomika, Familia Turismoa, Turismo Industriala, holako proiektuetan parte hartzen dabie, eta proiektu hauetako bakotxak kode etikoaren printzipio bat elikatzen dago, ez? Orduen, guk enpresa hauekaz lan egiten dugu, aurkezten dotzagu ez dauzen proiektu programak, garatzen laguntzen dotzagu, eta behin garatute dauzela, euri segimento bat egiten dotzagu, eta hortik aurrera anima egiten dugu beste ekimen edo beste proiektu batzutan parte hartzeko. Azken bai da, ez? Egiten den guztik gehituko du ulertzen dut bideo hontan, eta urteak daramatzagu kalitateko programak lantzen, irisgarritasunekoak, berrikuntzakoak ere bai, orduan azkenean kodetikoak egiten duna da, ez? Guzti hori bildu eta dena batera nunbaitan jartzeko aukera eman da argazki orokor hori edukitzeko, orduan uste hor ematen ditugun pauso guztiak, ekimen guzti denak elkartzen da bateratzen, bai izango da aurrera pauso bat.